bueno, gure idea azken urteotan asko, asko aldatu den, ez dago behin ere gaizki, behintzat urtean behin gogoratzen nondik gatozen, eta hori zuek ondo baino eto erakusten diguzue. Egun honetan ongi etorri, ardaindu mingaina bantzan, zaindaria eta karne gueguna, inork ez dugu zalantzan. Momentu guztiak hartuko dute, batzuk ezin izan dute osasunen gatik etorri egun baino, baina bere etxetan ere hartuko dute.